Administrazioko eta finantzetako goi-mailako teknikaria zikloa 2000 prestakuntza ordutako goi-mailako zikloa da. Ziklo hau, lana edo egoera pertsonalak direla eta bertaratze bidezko prestakuntza ezin egin eta arlo administratiboan lanbide prestakuntza bat behar dutenei zuzenduta dago. Ikasle bakoitzak bere behar eta ikasketa erritmoari egokitzen zaion ikasketa ibilbide pertsonalizatua eraikitzeko aukera izan dezan, moduluka eskaintzen da. Ziklo hau bukatzean, gai izango zara enpresa publiko edo pribatu baten kudeaketa eta administrazio eragiketak antolatzeko eta egiteko, indarrean dagoen araudia eta kalitate kudeaketako protokoloak aplikatuz. Tituluari loturiko gaitasun guztien lorpena bermatzeko asmoz, moduluko tutoreak ikaskuntza plataforman ikasketa eta ebaluazio jarduerak argitaratuko ditu eta hauek epe zehatz batean burutu beharko dira. Modu honetan, ikasleak enpresaren jarduera administratiboak burutzen ikasiko du. Salerosketa eta fakturazioko gestioak, nominak, kontabilitatea, zerga kudeaketa, gestio finantzarioak, kontratuak eta biltegiaren kudeaketa. Behin zikloa lortuta, enpresa handi, ertain edo txikietan lan egin ahalko duzu, edozein jarduera sektoretan, baita administrazio publikoetan ere. Horrez gain, zeure enpresa kudeatu edo jarduera ekonomiko bat burutu ahal izango duzu. Esate baterako, finantza aholkularitza edo lan aholkularitza batean. Ikaskuntza prozesua ikaslearengan oinarritua dago, eta bera izango da bere lan erritmoa markatuko duena. Beti ere, adierazitako epeak betez. Horretarako, irakasleak eta ikaskideak eskura izango ditu. Informazioa partekatu, zalantzak argitu, edota gai desberdinei buruz eztabaidatzeko foro eta talde zereginen bidez. Ikastetxearen prestakuntza eredua, metodologia aktiboetan oinarritua eta eginez ikastera bideratua, ikaslearen jarraipen eta tutoretza pertsonalizatuarekin osatzen da. Ulik aukera ematen dizu lana utzi gabe ikasten jarraitzeko.